Arratsaldeon deizuela eta ongi etorri Eusko Kaskuntzaren dartera, nola ez, hemen Onda Baskaren sintonian. Uztailaren 24 da, igandea, eta nola ez solasaldi interesgarri batekin datuzkizue hilabeteko azken horreko saio honetan. Ez oso urrutira joan, Gaurko saioan Jesus Guridi musikari gasteiztarrari buruz arituko gara. Jesus Guridi 1886 urtean jaio zen Gasteizen, gurasoak ere musikaria zituen eta ibilbide luzea egin zuen musikagintzan. Prestakuntza handiko gizona zen Jesus Guridi eta musikari izateaz gain noski musikagile ere izan zen eta gainera ez edonolakoa. Berari buruz gehiago jakin nahi dugu eta horrexegatik ekarri ditugu gurera musika munduko bi aditu. Alde batetik gurekin da Onda Baskako estudiotan Jon Bages, Eresbileko zuzendaria. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Bai. Eta beste alde batetik telefonan bestaldean da gurekin noski Sabin Xalaberri, musikaria eta musika irakaslea, Araba abesbataren sortzailea izan zen eta 2008an Eusko Ikaskuntzaren leku ona saria jaso zuen. Arratsaldeon zuri ere, Sabin. Arratsaldeon. Gauzatxo galdetu dezaket? Bai, noski. Nola esan duzu nire adizkidearen abizena? Bages. Bages, ez que ez dut ondo entzun. Bages ala Bages? Bages. Edo Bages esan notuzun edo Bages. Bages orduan. Bai. Ados. Ados, gutiz ados eta aurrera. Eskarrik asko, Xabin. Barkatu hankasa, zirikatzen ari naizela. Ez da zirikatzea, lasai. Bages baldin bada, Bages esango dugu eta kitxo, ez dago inungo arazorik. Bai. Bueno, hasteko eta gure entzuleak kokatzeko, pentsatzen dut jende guztiak ez duelako ezagutuko Jesus Guridi jauna. Azalde ezagun lehenengo eta behin, zein zen Jesus Guridi, ez? Bere bizitza pixka bat, nondik datorren, bere familia, nahi duenak, aurrera. Xabine. A ber, zuaten zara joan edo nondik hasiko gara? Egia esan nik esango nuke bere familia aintzindatik musikarekin lotuta dagoela, 18. menditik, eta hori importantea da ere jakitea. Arriagarekin ere lotuta zegoen bere goiko familia. Beraz, Jesus Guridiri musika oso urrutitik datorkio. Ez, Xabin? Bai, bueno, nahi baduzik hori aztertu pizkatxo bat, eta azten bagara, aitaren aldetik. Hemen nik nota hartuta daukat, bere aitona, Francisco Javier Guridi Errasti, Arrasatekoa, izan zela organista nahi mailakoa, zeren organo profesionalki, organoa jo izan zuen, bere herrian, Arrasaten, gero aurkitu dut hemen Araban, Salvatierra Agurainen, organista izan zela, hemen pasatu zen Markinara, gero Gernikara, berriz ere Arabara etorri zen, San Pedro, Gasteizko San Pedro parrokian organista izan zen, eta hau Patxi Guridi, eskondu zen Gasteizko Nikasia Antonia Area, Gardea, Arabako, Gasteizko musika famili goi mailakoa, eta berri izan zen hau Nikasia Antonia, erakutsi ziona bere semeari, Lorenzo Guridi Area, Jesusen aitari, biolina joten, eta Lorenzo Guridi, Jesusen aita, violinista profesional izan zen. Hori aitaren aldetik. Eta amaren aldetik jokatzen badugu, guaz nahiko urrun. Alde batetik daukagu Nicolás Ledesma, bere beraitona, Zaragozakoa, izan zen Bilbon, oso musikari famatua, Santiago Basilikako organista eta kapera maizua, bere alaba, Celestina Ledesma, Tafallan jaiotakoa, izan zen konposatzailea eta piano irakaslea, eta eskondu zen Luis Bidaola, segurarra, hau, organista, bere Ledesmaren tokia, jaso zuena gero,
Bilboko Santiago Basilikan organuan. Bien alaba, Trinidad Bidaula Ledesma, Jesus Gurideren ama, Pamplonan Iruñean jaioa, piano irakaslea eta jakina, horrelako antzinakoak izan eskero, Jesus derrigorrez, musikaria jaio zen eta familia musikari lotuta eta ezin bestean, ez? Iaia musika izateara kondenatuta zegoen, ez? Zaliteken, nola baitu, komila artean, noski. Eta gero, kontuten izan behar da, hau ere gauza bitxia da, denporarekin Jesus Guridi baita izan zela Bilboko Santiago Basilikako organista hau da, bere aitonaren eta bere aitonaren poesia lokua jasoz. Egia da bai. Bueno, esaten genuen beraz, Jesus Guridi, musikari goiztiarra esango nuke nolabait, ez? Goiz hasizela. Zenbat urterekin hasizten gutxi gora bera, musika interpretatzen, ja musika munduan serio sartzen? Baina 5 urtekin, etxean pianoa joten, 5 urterekin? Aritu zen. Eta 7 urtekin edo kontzertu txiki batzuk ematen zitu, baina garrantzi handiko izan zen, bera familia lehen da bizik gaztiztik Zaragozara joan zen, handi Madridera, eta Jesusek 12 urte zituela edo Bilbora itzuli ziren, eta Bilbon hortxe egin zuen bere bultzakada handia, zeren gelatxoa edo el cuartito deritzon batzorde batean sartu zen, eta hor, 12 urtekin kontzertuak ematen zituen, eta bere obrak interpretatu gainera. Hori interesantea da jakin garaztea, ez da oso guazte zela 12 urtekin bakarri Jesus Guridi konposatzen zituen bere burutik sortutako obrak, ez? Hori egia arria dela bai. Hori ez da normala, ez? Esanet, normalean jendea hainko zazten da, edo genioak bai, baina, ez? Que Jesus Guridi ez dago hain urrun genio horregatik izan edet, ez? Eta zeukan familiarekin, normaltzat jodezakegu hain gazte izanik konposatzen gaztea ere. Hor nik uste oso importantea izan zela bere ingurukoak ere konturatu zirela Jesus Guridik zeuzkan duintasunetaz eta berehala bultzatu ziotela eta lagundu ziotela berez musikal zen hori haunditzen eta azten, ez da horregatik Jesus Guridi berehala Jesus Guridi bidaltzen zaio lehenengo Parisera eta gero Alemanira bere ikasketak sendotzera, ez da? Hori da, bai. Ikasketa zaitela, hori prestakuntzaz eritzein nahi nuen, Jesus Guridiren prestakuntzaz, zer nolako prestakuntza musikala izan zuen, Guridik, sekulakoa, mentzatzen dut, baina, pixkat xetasun gehiagorekin jakin nahiko genuke. Ona, ez da, Xabin? Esan behar dugu, 12-13 urtekin gauza batzuk idatzi zituela, eta horiek Leipzigko Breitkopf Hertel etxeak argitaratu zituela Katox Moxo tituluarekin. Pianorako obrak, bai. Pianorako obrak, eta zenbat urte zituen, 13 urte izango zituen. Eta ikusten duzu, Alemaniako etxe batek argitaratu zituen. Bai, egia da, urte horietan sendotu bazeukan bere harmonia eta bere komposizioa egiteko erak, ezta? Baina egia da baita ere gero ireki egin zitzaizkizkiola zenbait ate, ezta? Ez que Jon badaketzu hori hain gazte ikasten diren gauza, izaten direla gazte ikasketak eta hori poliki sendotzen, jendoeko aten dela, bai. Eta esan beharra dago, Parisen ikasten zegoela, Donostiar oso lagun bat eukizuela ikasgaietan, Jose Maria Usandizaga hain zuzen, oso lagunak egin ziren Parisen zeudela biok. Eta beste gauza bat ere nik gehituko nuke, baita Parisen, beraiekin batera, musika ikasten ari zela, nagusiagoa zen, baina Resurrekzio Maria da. Egia da? Bata, ikusten duzu, bata Arabarra, besteak Gipuzkoarra, da irukazena, Bizkaitarrei, irurek batera egon ziren. Bai, eta gaina, Xabin, zuk esango didazu, baina nik hori ez dago, hain garbi, baina nik esango nuke Parisetik Alemanira joaten denean, Jesus Guridi, behar bada azkueren eragina izan daitekela, ez da?
Alemaniara joan zenean, baina Bruselasera joan zenean, bai. Bruselasera azkoek bideratzen dio, ez da? Bai, azkoek lehen aipatu dugu nola Bilbon kontzertu batzuk eman zituen Jesusek, oso gaztea zela. Eta kontzertu bat entzun zion azkoek. Eta bere ala burrengo egunean, egunkarietan, idatzi zuen, azkoek idatzi zuen, oso oimaleako musikari bat genuela gubertean, eta jarritu zion orduan handik aurrea bere ikasketa guztietan, azkoek atzetik joan bultzaka joan zitzaion. Claro. Bueno, ondoren etxera itzuliko zen noski, edo? Alemaniatik bueltan... Bruselasetik bueltan, hori da. Ez. Paristik Bruselasera joan zen, ez da? Eta Bruselastik, Bruselasen organua batik hasi zuen, hori baita konposaketa, baina organua. Baina Jesusek ikusten zuen bere instrumentazio ikasketak etzila guztiz oinarrizkoa guztizakonak. Eta orduan azkoek bultatu zuen Jesus, Jungen koloniara, izan zen, bere ikasle orduan izan zen, ez nahi goratzen momentu enten zein izan zen, baina batipat instrumentaketa ikasteko. Hori, otto nahitzen izan zen, maizua, bere instrumenta, eta baita nahitzelek eramaten zuen, munitxera eramaten zuen, Wagnerren operak entzutera. Eta badirudi Jesusia sartzuelarako eta operarako bidea hor sortu zitzaio da. Egia da, eta handik uste hori argitu behar dela da, gero bere bizitza guztian Jesus Guridiren musikan asko aipatu izan da bere maizotasuna instrumentoen erabilerekin. Orkestazioa hori da. Nola erabaki zein instrumento erabiliko den momentu baten edo bestean, eta nik uste instrumentazio eta orkestazio lanetan Jesus Guridi bere bizitza guztian oso maizu handia izan zela. Bai, ordeukagu lau, hau da, Euskal doinuak doinuak hori orkestra aldetik, maizu lana da. Hori da. Bueno, bere bizitarekin bukatzeko edo, esamar daita ondoren, ez dait hori ze adinekin izaten nahi zaten gutxera bera hori dena. Oso gazte zelarik. Oso gazte, ez? Bai, 20 urte baino gutxia Euskanean. Gero garria. Gero ezkondu zen baita ere ez? Hori da, bai. Bai. Eta, tira, hori bere... Eta nik ezagutu nituen, ezagutu izan ditut, bere seme-alabak, oso urretik ezagutu izan ditut. Bera, ikusi hiru aldiz, ikusi izan dut, baina beraekin nuen hitz egiteko sorterik izan. Emaztea ez dago musikaren mundura lotuta, edo bai? Ez dut uste. Ez. Bueno, hori bizkat... Bere alabak abestu egiten zuten. Baina, abestu ez profesionalki baizik eta etxean. Uste baina oso ongi abesten gomentzuten. Eta nik uste zenbait obra beraientzat idatzita omen daude. Baina nik ezagutu Maria Jesus eta Maribel, asko ezagutu izan ditut, eta musikarro mentzat oso sartuak bai. Bai, hori da. Bueno, hori bizkat ezaguten entzunak, behintzat hori bizkat gehiago ezagutuko du, Jesus Guridiren bizitza, behintzat nik norakoak. Orain musikan zentratuko gara pixka bat, aipatzen genuen, ez? Maila handiko musikaria zela. Zehazki ze mailetan jarriko genuke, ez? Nola diskratuko zenuke ze maila zeukan, ez? Nik esango nuke, ezakik gero Xabinek erantzungo du, baina nik esango nuke orainikan ez dakigula oso ongi ze maila zeukan Jesus Guridi. Esan nahi dut bere obrak orainikan asko gehiago entzun beharko lirateke behar duen eta merezi duen maila jasotzeko, esango nuke. Bai, arrazoia duzu, bai. Alde batez esan behar da, Guridiren obren artean oso gutxi entzuten direla, hau da beti entzuten dugu, 10 euskal melodiak, hori zaharretan entzuten da, gero baita, el caserio deritzan zartzelako hori bigarren aktuko preludio ere, hori zaharretan entzuten da, kaserioaren zati batzuk baita.
koru apenketa batzuk ere entzuten dira, baina nik uste du zuzenean ez dudala inoiz entzun, bere sinfonia pirenaika, ez dut inoiz entzun, eta beste bere leyenda baska ez dut inoiz entzun, una aventura de Don Quijote grabatuta baina zuzen ez dut inoiz entzun, eta horrelako pila bat obra daude, interpretatzen direnak, eta ez ditugunak ezagutzen. Bai, horretik esaten dugu, behar bada, bere maila, benetako baina oso handikoa dela, baina maila hori beste musikagileekin konparatuz, beste musikagileek entzun diren bezala entzun beharko liratekela bere obrak ere, ezta. Eta nik gainera, Jon, esango nukena da, hori ez da, nire pentsamentuan, beste norbaitetan edo, irakurri izan du da, bere momentuko estatu osoko musikariekin konparatuta, bera dela, Jesus Guridi dela, musika arlo zabalena jorratu zuen. Hau da, herria bestitik operara, pianotik orkesta lanetara, sartzuelak, sinfoniko poemak, organorako obrak, abestirako obrak, denetariko, genero denetariko obrak idatzi zituela. Eta horrelakoa ez zuen fallak, turinak inok ez zuen, horren beste zabalerako arlorik erabilik. Egia da oso duintasun handiko sortzailea zela, eta nik nolabait beste bizitzako edo bere izaerako beste azpimarratuko nuke baita ere oso eskuzabalezkoa zela. Eta horregatik, hain eskuzabala izateagatik, genero oso desberdinetan hainbeste obra idatzi zituen bai. Zergatik musiko asko ezagutzen zituen, musiko guztiak eskatzen zieten obrak, eta orduan berak idatzen zituen obrak koraletarako, bera izan zen Bilboko koral elkartearen zuzendaria, berez koralako obra asko egin zituen. Organista izan zen, organorako obra asko egin zituen, operarako obrak eskatu zioten, operak egin zituen, zarzuelak egin zituen, zinemarako musika asko egin zuen ere, eta ona gainea. Eta arrazi guztia dauka, Xabinek esatean, oso genero guztietako, eta genero modernoak, zatik garai hortan, zinea oso genero modernoa da. Eta esan genezake bai, oso sortzaile zabala dala, Jesus Guridi. Zehazki hori garrantu barren zuen, ez musika motaren inguruan zen, baina ikusten dudanez, zaila hori zehaztea, ez? Arlo guztiak ikuitu zituen, egia da. Egia da baita ere, bere bizitzaren erditik goruntz, behar bada igual familia handi bat hasi behar zuen, eta behar bada igual zarzuela munduan gehiago murgildu zala, sinfoniko munduan baino gehiago, baino ez bakarrik. Oso zabala da berak ikuitutako, konposatutako esparrua. Evoluzio bat izango zuen ere hasieran igual mota batekoa, ondoren ez dakit evoluzio hori garbi ikusten den edo... Hori ikertu gabe dago, ez da, Xabin? Bere biografian zehar musikalki ja ze evoluzio motakoa eukizuen? Bai, hori oraindik aztertzeko dago. Badago bere evoluzio bat, ez da, baina gaztetako obrak esate baterako mirentxu, oso mailako obra da. Bai, egia da. Eta baita gaztetako denporakoa da, baita maila ere. Eta, hau bai, gero hortik nik ezagutzen dudan bere azken obra izango da, Walt Disneyri omenaldia. Pianorako eta pianorako. Hori oso nagusia zela idatzi zuen, eta pizkatxoat hizkuntza modernoagoa da. Eta, hori ikusten da, badagoela evoluzio bat. Alatza guztiz ere beti Jesusi bota izan zaio, gainera bota izan zaio, pizkatxoa bere denporarako pizkatxoa atzeratu izan zela. Beira, hori... Bere hizkuntzan, egia da hori askotan bota izan zaiola bere musikari, ezta? Igual, etzela aurrekoien artekoa, baizik eta zertxo bait klasikoagoa. Baina nik uste dut hori
luzarora mesede egingo diola Jesus Guridiren musikari. Klasiko bat bezala gatuko dalako. 20. mendeko klasiko bat bezala. Bere garaian behar bada igual etzen izan auskorra baliteke, baina oso sendoanik esango nuke baiet. Sendoa bai. Eta baita esan behar dugu, berak organista izan zen eta profesionalki. Eta gainera organo idazkaslea gainera Madrideko konservatorioan. Eta berak esaten omen zuen, oso bajen oso maitatzailea zen. Eta esaten zuen bajen nota bakoitza, oso hain ederra zenez, nota guztia jo behar zirela, bestela zerbait altzen zen, ezta. Guridiren musikekin gauza berdina gertatzen da, nota guztia beretokean idatzita daude. Idea bat falta eta bat sobra. Ez dago ezer soberan, ez da? Ez, da justuan. Eta egia da ere, gehitu behar degula hori, gauz bat dela bere hizkuntzan, bere idazkeran, oso aurrerako ez izatea behar bada, baina hori ere aztertu gabe dago osongi, baina nik esango nuke bera oso irekia zala buruz, eta bere egungo musika guztiak ezagutzen saiatzen zala, eta oso irekia zala, esango nuke. Bueno, aipatu ez dute organo irakaslea zela, organo jotzailea, organista ez? Baina pentsatze instrumentu gehiago dominatuko zituela, noski? Denetik jotzen zuen, edo... Bueno, nik ikusia dut, piano joten, eta entzuna organo joten, baina piano joten, eta oso ondo gainera, ikusita daukat, kontzeptua baino, omenaldi bat egin zitzaion Gasteizko seminarioan, eta, omenaldi ondoren, bera pianoa jo zituen bere obra batzuk, eta hori neure begiekin ikusita daukat. Eta gero, bera organo kontzertuak bat baino gehiago entzunak ditut, eta oso ondo joten zuen, eta bai. Hala eta guztiz, nik esango nuke jotzaile, interpretatzaile baino gehiago zuzendari izan zela, ez da? Esango nuke, baitezer koroetan Bilbo Koral Elkarteko zuzendari nik uste 20 urte baino gehiago izan zela. Urte asko. Nik ez dakit orkesta zuzendu altzitun, Xabin, baita, ez? Hori, ez daukate... Nik ez da, orain ez naiz gogoratzen ez dut uste. Horren berri dakit. Nik gainera koru bat zuzentzen ikusita dakot eta oso gaizki zuzendu zuen orduan. Hori, lehen aipatu dut seminarioan omenaldi bat egin zitzaiola. Edadekoan gati. Eta Zapirreinek zerbait Guridien obraren bat eskolarekin gertatu zuen, eta gonbitatu zuen Jesus berak personalki zuzentzeko, eta etxegin nondi nora zebilen. Esatzen ez, bera oso despistatu omentzen. Agian egun horretan despistatu samarra zegoen. Bueno, hori, Carmelo Bernaulak esaten zuen, despistatu zela. Carmelo oso ondo ezagutu zuen ezea Madriden. Despistatu izatea, baina gero hori zuzendari izatean oso despistatu izan, ez? Baina horrelakoak gertatzen dira. Carmelo kontatzen zigun, esate baterako, bere Sergei, bere irakaslea nola izan zen, ez datorki burura bere maizuaren izena. Carmeloren maizua. Zuzendari bezala? Bai. Ara. Europarra zana, esaten duzu? Bukarezkoa. Bai, Jesus, guain eritzait atako. Atako zaigu. Bueno, bai, aterako zaigu. Txelibidake maizua, ez da? Txelibidake hori da. Buru zuzentzen zuen dena. Bai. Eta memori bat izugarria zuen. Baina behin, bere obra bat zuzentzean, burua guztiz esaten dena... Astoratu egin zizaian. Bai, eta gelditu berri izan zuen, etzelako gogoratzen nola jarraitzen zuen obra. Carmelo gori kontatzen zuen hori gertatzen dela, beste batzuen obra zuzentzean, ordua jarraitzen duzu, aria jarraitzen duzu. Baina zeure obra bat zuzentzean orduan nola ideia berriak eta etortzen zaizkizun eta horrelako gertatzen direla. Gerta edek ez, arrisku hori dago.
Oantxe dut guri, izena zina goratzen baten, ez? Horako gertatzen dira, edo zeini. Horrelako gertatuko zitzen, jo? Bueno, zeharreman dago hor, aipatzen genuen lehen, musikari izatearena, interpretaitzaile izatearena, eta zuzendarien artean, zeharreman dago hor, esanez, bat bestearekin lotuta ez dijoa, garbi dagoenez, baina lotura minimo bat izango du, ez zeharreman dago hor, hori bien artean. Hori jonek erantzuko du hori. Bilok erantzun dezakegu. Desberdina dira. Gia nik esango nuke gertuago daudela interpretatzaileek zuzendarien gatik, baina bezalde aldetik oso ohizkoa da izan da baita ere konposatzailea bere obren zuzendari ere izatea. Hori askotan gertatu hori da, ezta? Baina horrek ez du esan nahi beti kompositore batek bere obraren interpretari onena izatea. Hori izaten zuten baita ere, Rabelekin izaten zuten boleroren zuzendari onena etzala bera izaten, baina bueno. Bueno, horrelakoak gertatzen dira, esate baterako, nire maizu Paco Escudero, konposatzaile ona izan zen. Eta baita, banda zuzendaria profesional izan zen. Eta Zigor opera, grabaketa bat dago, berak zuzenduta. Eta, zuzenketan Paco Escudero nutzune asko ikusten dira. Ikusten dira, ez da. Bitxia da, hori. Baina, gauza bada, gauza bat sortzea, o musika bat sortzea, eta idaztea, eta beste bat, bere barruan dituen aberaztasun guztiak ateratzea, eta horrelako zeuden, esate baterako, Guridik oso adizkidea zuen Aranbarri, biak Jesus izenekoa, biak gainera. Eta oso adizkideak ziren, eta Guridi berek esaten zuen, bere interpretatzailerik onena Aranbarri zela. Zeren Aranbarri ikusten zuela partitura batean, gauza batzuk beste inork ikusten ez zituenak. Bai, egia da Aranbarriri oso ongi jartzen zaiola zuzendari bezala. Konposagile izan zan baita ere, baina nik esango nuke garrantzi gehiago eukizuela zuzendari bezala, konposatzaile baino gehiago. Hor, badago anekdota edo ezagutzen ez den gauzatxo bat. Hau da, Guridik Pirenaiko sinfonia idatzi zuenean, Aranbarrik estreinatu zen Bilbon. Eta jentea pizkatxo bat harritu eta gelitu zen, lana zen sakonegia, trinkoegia, eraki gaitz egia, nekez, soluzea da. Sendo egia, ez da. Eta hori ikusi zuenean egin zuen, partitura arintzeko asmoz, zer bat, laburtu egin zuen, eta partitura berritua, eraman zion Aranbarriri. Eta Aranbarrik ikusi zuen, sinfonia hontan, ez da nota bat kentzeko. Jatorrizko bertzioa bete behar da, eta errespetatu. Eta Guridik, naiz eta zuzentelanak alperrik egin zuela pentsatu, etzen zion Aranbarriri, eta horrela gelditu da. Baina Aranbarri izan zen hor ere, Guridik izan zion, nota bat eskendu hortik, hori ondo dagota. Bueno, erraza alda Guridik musika entzuten, oso erraza izango nuke. Oso gustu entzuten da. Bueno, hori jenteak esate baterako. 10 euskal melodi joten den bakoitzea, jendea betik harrituta gelditzen da. Bai. Eta kanpoko ez euskalduna bakarrik, baizik eta edozein munduko edozein lekutan entzuten dutenean oso obra atsegina dela danok esaten dute, bai. Era sortena behar datik. Bai. Eta ez hori bakarrik, beste zenbait obra asko ditu Guridik oso gustora, oso plazera handiz entuten direnak. Lehen aipatu duzu, Jon, maisua zela, ez? Erabakitze horretan, ez? Instrumento bakoitza, noiz erabili, nola erabili, horretan maisua zela, ez? Hori nola erabakitzen du zuzendari batek? Xabin, nola egiten da hori? Xabin konposatzailea.
Degu baita ere. Ez da erresa, ez da? Ez da erresa, hortarako zentzu bat izan behar da. Hori berezko gauza bat izango da, ez? Ikasi daiteke, baina... Nik uste dut ikasi egiten dela baita ere, ez da, Xabi? Bai, ikasi egiten da, baina alate guztiz esate bateko Mozartek erabiltzen ditu, edo Brahmsek esate baterako erabiltzen, oboea sartzen duenean, eske oboea sartu behar du. Ezin zan beste instrumento bat jarri, bere ordez, ez da? Hori. Eta guri direkin ere hori gertatzen da, esate baterako 10 euskal melodiatan, daude bi biolak azten dutenak melodia. Eta hori ez da oso asko erabiltzen dena, biolakin aztea. Claro. Eta Jesusek egiten du. Eta bat uste dut gainera biolak eta arpa azten direla melodia presentatzen. Nik uste dut guri diren kasuan, klaro, bera pasazen, lehenengo Parisetik, Paris izan zen 19. mendean, instrumentazio mundua gehien bat, Berliozekin adibidez, gehien bat hasi zuena eta onditu zuena. Eta gero Alemanian, 20. mendeko hasieran, Wagner eta Mahler eta Ricardo Strauss. Europar zentro guzti hori, ez da, egiten da musikan, instrumentuaren koloreak eta lekuak aztertzen eta hunditzen eta areagotzen saiatzen dira. Eta nik uste dut guzti hori guridik mamitu egiten du, ikasi egiten du, eta gero Euskal Herria etortzen denean, bere obretan oso argi geratzen da, ez da? Jon, lehen aipatu dugu pizkatxo bat bere denporarako atzeratua izan ote zen bere musika hizkuntzan. Esan behar dugu, Parisen izan zuen, Claro, Vincent Dendi. Claro, eskola kantorum, egia da. Eta etzen aurrera joten zuena. Etzen aurrerako jena, egia da, hori. Eta hori baino gehiago ero Bruselas zera pasatu zenean, Joseph Jongen, horrek fama zuen, bere denporako Stravinsky eta horrek zitela ondo ikusten. Joseph Jongen ere zen atzera begiratzen zuena, oso musikari ona, baina tradizional. Eta gurik horrek kasi zuen, eta gero naitzelekin behar bada bizkatxo bat aurreratuko zen, baina bere eskuntzan, musika eskuntzan, maizuak izan zituen pizkatxo bat. Hori gerta daiteke, baina nik beste gauz bat gehituko nuke, eta hori oso importantea da, guri diren kasuan, eta da, bera, Espainian bizi dela guda zibila gertatzen denean. Eta ez dala berdin, Madrilen, jodezagun, 1930 urtean, zeuden posibilitateak orkestak eta musika bizitasuna, 1940 urtearekin konparatuz. Eta orduan, garai hortan guri oraindik gaztea da, eta bere musika importantena egin dezaken garaian, musikaren nola esango nuke, indarrak Madrilen ez dira honenak. Asko aldatu dira. Guda zibilaren ondorera tokatzen zaio, eta hortan guridiko suerte txarra auki zuen, noski. Zatik, ez da, etzan egoera berdina Madrilen, claro, etzan. Eta hori ere, nik uste oso kontuan hartu behar dela. Bai, testingura dudari gabe, hori oso garrantzitsua da. Bai, batez ere esango nuke orkestarako musikan eta sinfoniko musikan guri erengan, ez da? Bai, Xabin, ez da izan esan zenuen? Ez, guzti zator nagoela. Bai, galetu nahi zuentzako zaitzentu diren bere obra azpimagarrienak, ementzat zeintzuk azpimarratuko zenituzketen zuek, horrela pare bat edo, 3, esatekotan. 3, a ber... Bai, horrela, azpimarragarriena dira. Euskal Amar doinuak noski bat, beste bat, Xabin, esan. Bueno, niretzat, gazteleraz, da, el tríptico del buen pastor, hori euskara nola esango genuke. Artzaionaren triptikoa, organorako. Bai, organorako oso obra, sari bat jaso zuen, eta oso obra importantea da. Eta orain asko jotzen da, organistek asko maitatzen dute obra.
Oso ondo. Erresa irajotzeko edo zailak, ez? Joseko oso zaila da, ez da, Xabin? Zaila da, bai. Nik ezin dute, nire gehiagira. Baina behintzat saiatu izan, naiz. Baina mentzuteko oso ederra, benetan organoari soinu sinfoniko bat ateratzen dira, organoaren posibilitate guztiak aztertzen ditu. Eta hirugarrena, Jon, nik mirentxu jarriko nuke. Baita, nik Amaiaren aurretik mirentxu jarriko nuke. Pentsa gazteagoa dela, xamurragoa behar badez, nahi badezue. Amaia eta mirentxu horiek zeintzu dira? Operak dira, bi opera dira. Izenak zerbaitegatik dira edo... Bueno, bilok pertsonai importantenen errolaren izena jasotzen dute, ez? Mirentxun kasuan, mirentxu da soprano, orain dela gutxi Bilbon berriz ere egin izan da, Maria Baiok bete zuen rol hori, eta Amaia da baita ere beste rol bat. Oso obra desberdinak dira, Amaia behar bada igual obra... Handiagoa, hori da, Wagnerianismoa barruago dauka, mirentxu nik esango nuke italianoagoa, intimoagoa, italianoagoa, behar bada. Italianoa eta intimoa honotzen dituzu. Bai, behar bada. Bai. Baina behar bada mirentxuren lirismoa, ez? Oso ederra da, oso ederra. Orain, egia da baita ere, Amaia, orain dikan nik gogo ikusi izan dut zuzenean, baina orain dikan gogoa daukat moderno erabatera montatutako saio baten. Nik uste dut posibilitatea asko dituela Amaiak moderno erabatean, moderno eszenikoki izan nahi dut, ez? Montatzeko posibilitatea asko dituela, eta segurazki harrigarria izango zen jende askorentzat. Guridik konposatutako obren eskuidatziak gordetzen dira oraindik, badago eskuratzerik, badago ikusterik. Beira, nik hor kuriosoa da, zertik nik lehen aipatu dut Jesus Guridi oso eskuzabaleko azala. Eta ziur naiz oraindikan ezagutzen ditugun obrak gordetzen direla nun nahi. Espero dezagun bentsat. Esan Guridiren katalogo osatua oraindikan ez dagoela borobildua esango nuke. Bere fondo importantena eresbilen dago, bere eskuidatzi gehienak hor daude, baina ez daude danak. Esan beharra dago adibidez, Amaiaren kasuan adibidez eskuidatzia galdu egintzan, bigarren Europar gudan. Eta gu saiatu gera hori berjasotzen, baina ez da azaldu. Eta kasu hortan bezala, beste kasuak badira, berak idatzeteko obrak oraindikan leku desberdinetan egotea. Beraz, importantea da nire ustez, oraindik jasotzen... Lor ditezke batuk esaten duzu, ez? Nik esango nuke baiet. Orain dela gutxi ahots eta pianorako pieza berri batzuk azaldu dira. Orain, adibidez kasu honetan, badakit orain Bartzelonako editorial bat bere ahots eta pianorako obra guztia argitaratu nahi duela, eta hori oso gauza importantea izan daiteke. Zeratik uste ez direla gorde, gerra epatzen zuen lehen, zatik aldu gote diren batzuk. Oraingo gazteak segurazki pentsatuko dute, orain dozein gauz digitalizatu daiteke, dozein gauz... Orduan ez oski. Orduan fotokopiarik ere etzeuden, orduan jendeak ulertu behar du opera bat egiten zenean, edo kompositoreak idatzitako originala ematen zuen, eta originala esan nahi du 3 aktoko opera bat bada, 3 mordol liburu eraman behar zitula zuzendariak, edo bestela norbait kopiatu behar zuen, goitikan bera, ez bakarrik zuzendariaren partitura, baizik eta instrumentu bakoitzaren partitura, eta hori guzti eskuz egin behar zan. Eta orduan horregatik uler daiteke kasu askotan kompositorearen eskuidatzea erabiltzen zala, eta galdu edo behintzat sakabanatu egin izan direla partiturak, ez da? Bueno, bukatzen ari gara, 5 minutu eskaz gaitzen ezkigu. Hori bai, bukatu baino lehenago pare bat galdera, hausnarketa pixka bat egiteko garaia ditzi zaigun ikusten dut pixka bat pentsatzeko, ez? Pentsatzen duzue musika mota honek, Guridiren musika honek, kasu honetan, mende honetan, 20. mende honetan, baduela tokirik, interesik baduela, edo gaurrengo gizarteak ja beste gauza batzuk nahi ditu, ez dakit nola ikusten zuen hori? Zer diozu, Xabin? Nik uste dute Guridiren musika tokia baduela,
gure mendean, eta esate baterako berak baita, lehen aipatu dugu nola Azkuerekin zer eman ona izan zuen, harreman onak izan zituen, ezta? Eta Azkueren doinu asko erabili izan zituen, eta oso sakonki ezagutzen zituen, eta doinu horiek 20. mendearen lehenen urteetan jasotakoa dira. Eta guri diren bertzioak, nola bai, uste dute, gerorako bultzakada bate ematen diotela, eta horretik gure lehengo herri musika nolako izan zen ezagutzeko, edagoela gaizki, gaur egun ere, guri diren obrak entzutea. Beste gauza batzuk aparte. Ados nago zurekin, eta nik esango nuke guri diren musika 20. musikako klasiko bat bihurtuko dela, eta 21. mendean oso atsegin entzuteko musika izango dela. Bakarrik guk bultzatu behar dugu, musika hori prestatua egotea, esan partiturak kaleratu egotea, grabaketa berriak egin ahal izatea, eta guzti hori bultzatu behar da. Baina nik uste dut bere musika kalitatezko musika dela, eta oso gaur entzuteko musika izan daitekela. Beraz, esan daiteke musika, zuk epatu bezala, Jon, kalitatezko aldin bada, bentsat gustoko aldin bada, naiz eta aspaldikoa izan, edo guztiz beste estilo bateko izan, ez dela sartzen, ez dela erdoiltzen, ez? Azkenean gustu asuntoa da, ez? Eta Xaminek esan bezala, guri diren musikaren zati handi bat, doinu herrikoietan oinarrituta dago, Azkuek jasotako musiketan, eta horrek ematen dio horrelako lusatasun bat, ez? Bere musika ez da bakarriko 20. mendekoa, baizik eta beste gizaldietara dijo bat, orduan nolabait atemporala bihur daiteke bere musika ere, esango nuke. Xabin? Bueno, nik gauza musikarekin egite zer ikusi duen, baina guri di Gasteizen jaio zen, baina 5 urtekin, Gazteiztik irte zen, eta norbein etortzen zen, eta horretik, guri Gasteiztarra edo nongoa da. Eta, bueno, nik esango nuke denpora gehien Bilbon pasatu zuela. Baina, azpimarratu nahi dut, bere aita gerrikakoa zela. Eta aitona Arrasatekoa. Eta bere amaren partez, baditula Nikolas Ledesma Zaragozakoa, Amona Tafallakoa, eta ama Pamplona jaioa, eta Amona Gasteiztarra izan zen. Hau da, Euskal herri osoko musikaria dugu, ezta? Eta horretik esango nuke, Gasteizen kasualitate jaio zen, ezta? Baina oso musikari euskalduna dale. Egia da, arrazoi. Bueno, aipatu zuen azkeneko alderengo izut, aipatu zuten lehen musikaldetik bere musika atzerako da behintzat, aurrerako ez zela behintzat, baina gaur ongo ikusten dutik behintzat, hori ere aberasgarria izan liteke, ez? Ze garaiko musika ezagutzeko modu bat izan liteke, ez? Bai, nik uste oso bere garaiko behar bada estetika sendoak ikasi zituela, eta horiek nolabait aplikatu zituela Euskal Doinuei eta Euskal Herrian egiten zen musikari. Eta nik uste Jesus Guridik ematen diola Euskal musikari horrelako sendotasun bat, eta hortikan ateratzen direla gero musika berriak ere esango nuke, ez? Eta hori importanta da baita ere azpimarratzea. Nolabait 20. mendeko lehen hamarkadetako sendotasunaren printzipalenen artean Guridi dagoela. Nik uste dut Ursandizaga da Guridi izan zirela sendoenak. Bai, hori da. Bueno, honen beste zemen utziko dugu, ez dakit zer gehiago utzi dugun aipatzeko. Gozatu dezala jendeak Guridiren musika. Hori da mezua, ez? Gozatu dezala, eta hori da. Ikasi behar da pixka bat denetik entzuten, eta zeratik ez, horrelako musikarekin ere gozatzen, ez? Bueno,
plazerra izan da, zuek hemen izatea, Jon Bagues, baina zangoet, Bagues, eskerrik asko, gurekin egotagatik. Eta berdin Xabin Salaberri, mi esker gurekin egotagatik, Bueno, eskerrez zuei. Bai. Bueno, eta entzulei ere noski, mil esker, eskenitako horretagatik, eta gogoratu datorren astean ere hemen izango garela, Eusko Ikaskuntzaren saio honetan, Onda Baskaren sintonia. Izan ongi, aio!